Bueno, igual hori ez, aipatzeko da ze bilakaera eukidun abortuen inguruko legiek ez, alde batetik, igual zuen burrukan garai horietan eta oraindiken antizorgailuk despenalizatzen aldeko burruki ezean, eta bueno, gero basauriko gertaeraren inguruko burruka horiedanak eman zin baita ere, eta bueno, 1985 lortu zen, PSOEen gobernuekin lehenengo legien nun abortue despenalizaite zen, eta hiru egoera desberdinetan onartze zen emakumiek abortau alizeti. Hiru egoera horiek zin bortxaketa baten kasuen, malformazioak zauden kasuen, eta haurduntzeon emakumien osasune arriskuen zeon kasuen. Mugimendu feministiek burrukan segiu zuen abortatzeko eskubidien aldez, beti pentsa izen dugu abortatzeko eskubidie eta gure gorputzen ganin erabakitzeko eskubidie izen berdula doakue eta nahi deunien, libre eta doan, abortue libre eta doan izen berdula, eta aldarrikapen horiei eskerrak 2010 urtean pixket zabaldu intzan lege hau, eta 12. aste arte edozein emakumek zaken eskubidea abortatzeko inongo borondatez aurdunaldile etetien nahi bali mazun. Eta oaingo lege berri honek berriz, beste atzea pauso bat suposatzen du, ze azkenien oaingo lege honen bitartez, berriro ere bueltatze gea egoera konkretu batzutan bakarriken aborta daitekela, eta egoera konkretu horiek dige hain zuzene bortxaketa baten kasuen eta aman osasune arriskuen dagoen kasuen. Orduan hor, atzea pauso izugarrile ikuste dugu daola, inkluso 85. urteko legie baino atzeapen handi jogue daola, eta bueno, PPek momentu honetan lege hau ateatzie kontraesanez betetako ez, beharien diskursuekin kontraesanez beteta dago, alde batetik bizitzeko eskubidea aldarrikatze be, baino hainbat emakumei abortatzeko eskubidea ukaiez, emakume horien bizitzek arriskuen jartzea bultzetzen dituztelako, beste alde batetik nahi gabeko haurdunaldiek eragosteko modu eraginkorrena, hain zuzene hezkuntza afektibo-sexual bat ematie danien, egiten nahi din murrizketa guzti horiekin hezkuntza afektibo-sexual hau eta informazio guzti hau ukatzen nahi die gaur egungo emakume gazte eta helduei, eta gainare abortatzeko eskubidea ukatzezako be. Eta bestalde, malformazioek edo diversitate funtzionala dakeben fetuen kasuen, baita ere abortatzeko eskubidea ukatzezako be, eta gaur egun egiten nahi din murrizketa guzti horiekin, justu normatibuek ez dien gorputz hauek edo diversitate funtzionalak eben pertsona hauek bizitzeko eta bizi baldintza duinak eukitzeko oztopo pila bat airea jartzen ez. Orduan hor, milaka kontraesan daude. Hortaz gain, bortxaketa baten kasuen baita ere, beste 3. pertsona baten eskutan dago, emakume hori bortxaua izendan edo ez erabakiko hain zuzen ere epailia, orduan emakume horren gorputzen gainin erabakitzeu beste pertsona batek, edo aman osasune arriskun dagoen kasuen ere, medikuek erabakitzeu arriskun dagoen edo ez. Orduan, etengabe gure gorputzen gaineko erabakilek, ikuste dugu, beste pertsona batzun eskutan daudela, legien eskutan edo estaduen eskuetan daudela, ez? Eta hori, ikuste dudana larrienetako lege honen inguruen. Bai, nik uste lege honek berrize emate gaitule sekuleko atzera pauzue, eta ni gogoratzen naiz, oindala 35 eta 36 urte, ni orduan Bizkaien bizi nintzen eta neontzien emakumien aldarrikapenak eta burrukak bai antizorgailuek legeztatzeko eta bai abortue legeztatzeko, eta 1918 hor 3-4 urteko borroka egon zan, zeren zauden 11 emakume zauden kartzelan urteak botata abortatu zutelako, eta emakumik eta zeon gaina mediku bat eta erizaineke bazauden, ez? Orduan urteaietan emakume feministak inderra handia hartu zuen, eta burruka asko egin zan, itxialdilek egin ginen zen bai foru aldundien, polizilek arrastaka atea eta komisaria eman, udalare hartu gendun Bilboko udala, eta lan asko egin zan, ez?
eta borroka horren poderi joz lortu zen emakume hauek kartzelatik ateatzien, laro eta ez da egizemagarren urtien, ez? Orduan honek ze esan nahi du, emakumeen eskubidiek, eskubide batzuk lortute geneuzken, eta berriro ere emakumie, gelditzea ume bat, erabaki hartzeko adine ez paleuke bezala, ume bat izango aliz bezala, eta emakumeen eskubide horiek gelditzeie estaduen gain, gelditzeie epaileen gain, eta gelditzeie medikuen gain, ez? Emakumeek ez dauke erabakitzeko eskumenik, ez? Orduan, beti bezala daukagu patroi batzuk goitik kontrolatzeko eta gauzak erabakitzeko. Eta nik esango nuke hori moral bikoiz bat da, hola? Zeatiken, oinbeste aldarrikatze be bizitza eta bizitza, eta jaio ez da ume bada ondiken, eta jaiota dauden ume asko, mundu leku askotan goziek hiltzeie ez, eta hoi egin ez geha sekule, ezerrezteu egiten hori bizitzen jarraitzeko, edo egunero gizonek eskuetan emakumik hiltzen nahi diena, zer egiten du estaduek, zer egiten dute politikari askok, bizitza horiek defendatzeko, orduan da hori moral bikoitze ez. Eta nik hori izango nuke, berriro atzera pauso izu herrie eta bueltatzen nahi gehala, oindala, 35 eta 36 urte bizi gendun garaire, lege honekin. Nik espero dut emakumiek, eta emakumi bakarrik ez, gizonak ebai, gizartie borroka egin gaule lege hau aurrea ateaztaien. Eta orduan, esan nahi nuke, borrokakin gauza lortzeiela. Borroka itez badeu eta gelditzen magea itzein bakarrik iten baldin badeu, ez da lortuko nahi ditugun gauzak eta gure eskubidiek berriz egungo atzea.